Kaixo, Igor Calzada da gure gaurko konbidatua. Igor soziologo eta ikertzailea da. Proiektu zuzendaria berrikuntza arloan. Ikasketaz MBA, enpresaritzan eta soziologia. Mondragon Unibertsitatean lan egiten du, konkretuki berrikuntza ikerketak proiektuak zuzentzen edo gidatzen. Erderaz esan da, investigación en innovación, horreko zerbait. Igorrek azken 10 urtetan berrikuntza eta sormenaren alorrean zenbait proiektu zuzendu ditu Euskal Herriko eta Europako instituzioentzat. Eta oraintxe bertan, Estatu Espainolean ikerketa sari bat irabazi zuen joan den urtean, eta Nevadako, Estatu Batuetako unibertsitatearekin batera, han jarraitzen du ikerketa lanean. Bueno, baina Igor donostiarra da, eta etxera egin duen buelta horietako bat, aprobetxatu dugu, programa honetara konbidatzeko. Ongi etorri, Igor. Venga. Elkarrizketa programa hau Igorrekin estrenatzen dugu, eta urrengo orduerdian hor jarraitzen baduzue, ulertuko duzue pixka bat, programak zer nahi dugun, zein gai diren programa honetan gehiena gustatzen zaizkigunak eta zuentzako zuzenduta, intentzio berdinakin, zuen gustukoak ia izaten diren. Eta bide batez, ulertuko duzue baita pixka bat, izena, guk Kalifornia jarri dugu izena, soinuz, osaretaz, eufonia gustatzen zaigulako. Baina agian beste arrazoiak ere aukitzeko edo bilatzeko aukera denak izango dute. Bien, eta programa honetara etortzen direnai, aurretik galdera bat egiten diogu. Lagunakin, gauean, arratzaldean, nola kuadrilan ertetzen dutenean, bakoitzak zer edaten duen, zer kopa hartzen duen. Eta Igorri galdera hori egin diogu. Erantzuna, ardoa. Mendokogun ardoa. Eta normalean ardoa edo edari klasikoak. Ardoa eta whiskia. Kombinazioak ez. Vale. Bien. Bide batez buruko minak gentzen dituzu. Hori da. Bien. Bueno, Igor programa honetan pixka bat ezagutzea ematea da, gure helburua, baina gehiago jakitea nahi baduzue, erraza duzue. Igor dauzka interneten bi web, igorcalzada.com eta fastfatum.com. Ikusiko ditugu eta bide batez emango digute pixka bat, gure gaurko inbitatuaren beste ikuspegi zabalagoa noski. Igor, zerbaitik bi web horiek zer dira? Bata informalago eta bestea pixka bat, artista golfoago? Bueno, esango nuke, lehenengoa igual, igorcalzada.com dara pixka, ikerketa kontuetan, berrikuntza, sormena, proiektuetan, azkeneko 4-5 urte edo gauetan, pixka biltzen egona izena, nerea edo beste batzuena, Eta bestalde Fastfatum hori da, nolabait, ni oso musikazalea naiz, amorratu esango nukenik, eta pixka bat nire berrikuntza sormen praktika musikan egiten duanez, besterik ezpaidak egiten, eta egiten duan ere neurrian ere, tamainan, hor pixka dago, diska da iaz aterazen Durangon, eta pixka bilineak, niretzako ustartu daudenak, baina, beste historia da. Zu galdera bat, Igor, zergaitikan webak o blogak dituzuenok, zergaitikan nondik zeak bultzatzen zaitu edo zeak eskatzen dizu mundu guztia, interneten bidez, mundu guztiaren aurrean zure reflexioak, zure sentimentua, zure ideia jartzea, zeak motibatzen zaitu hori jartzea? Ni bezala beste hainbat jendez, gaina aurreko duela aste bete etorri nintzen Euskal Herria Gabonetan Euskal blogero kuadrilla batekin egon ginen, Euskal Irratiko Amarauna irratsaioiko blogeroekin, eta galdero berdina egiten nik beraiei, eta nik uste etor bakoitza bere erantzun berezia daukala, baina nik uste hori gure gizartaren etorrerarekin ere badatorrela, hau kanal hori irikia, lehenago etzegona, internet bera, eta nik uste hori iritzia ematea, aukera bada, aprobetxatzea osasungarria zentzu horretan, eta nik uste hortara guazela, gara baten ez ezan bloga desagertuko zirela, eta Euskal Herrian 7.000 eta piko ditugu, euskeraz bakarrik, Ese dita jarraituko dugu, berba egiten.